Boutique, Zepa, zone d'expression populaire. Debout sur la table. Bi urte, hiru aurrekin nahi ginuelako ziburun ikastola bat izatea, ez? Pixkat euskaldunak sortzeko herrian bertan eta euskalan inguruko dinamika bat sortzeko herrian. Badira ikastolak ondoko herrietan, herri auzoetan, baina guretzat importantea zen haur horiek herrian gelitza eta gainera beti badira haur batzuk ez direnak joango ondoko herrietara ikastera. Eta nola iparraldean murgiltze eredu bakar hori ikastoek eskaintzen duten, ezinbestekoa zen beraz guretzat ikastola bat sortzea. Orduan bildu ginen hainbat guraso eta sortu ginen ikastola duela 2 urte. Egon ginen negoziatzen zapezarekin beraz lur bat usteko eta lortu ginuen eskola publikoko eremuan kokatzeagu obren bitartean. Eta obrak baziren eta beraz 2 urte horietan utzi ziguten lur zati bat horregoteko. Beraz hitzarmena bukatu zen uztailaren 5ean. Gu lehen urtea egon ginen pixkat antolaketan eta bigarren urtean jasi ginen auzapezarekin negoziatzen eta bar. Jakin nahi eta errantzigula ez zela berafera, ikastolak ez zuela lur publiko batean egon beharrik, aski ginuela apartamendu bat txekatzea edo egitea nahi ginuena, baina ez dela bere ardura. Eta orduan hortik hasi zen pixkat gatazka. Elgarretaratze bat egin ginuen, orduan gizona sartu zitzaigun oraindik gehiago eta erantzun ez zuela gurekin hitz egin nahi. Eta beraz, saiatu ginen beste bide batzuetatik, mediazio baten bitartez eta hola, eta deus ez zuten lortu ere ez, eta beraz, auziperatu gintuen. Nola ez ginen hortik joaten, auziperatu gintuen behin. Zuen bere helburua lortu, beraz, bigarren aldiz, eta hor lortu zuen bere helburua lur publiko batan gaudelako, eta beraz, hitzarmenak, iduriz ez zuela deus balio, beraz, behartuak ginela joaitea, 7 egunen buruan. Jakin ginen hori sartzaren bezperan, irailaren batean, genituela 7 egun hortik joateko. Eta ez da ginen joaten, egun gero Ukatzen daukute Aldikipia Nolaz berdin ez zote Zargazteak Lotu lortu arte Hizkuntza edatzeko egunkaria Demokrazian parte hartzeko alderdia Ukatua debekatua Gelditu genen hola pixkat, orain arte ibili gira, bilatu ditugu proposamenak, egin dizkio gauzapezari, ez ditu onartu, orain 7 egunetan zer egingo dugu. Gainera hori gehitu zion egun bat edo 2 egun geroago, ez baginela joaten moztuko zuela argindarra, ura eta seguritate esiak. Hori jazen bere iniziatiba pertsonala, epailak ez zuen horrelakorik esan, baina berak erabaki zuen hori gehitzea. Eta orduan guk erran nion, gu prest gira joaiteko, gu ez gira hor baldintza honetan ere, bi prefabrikatu dira, ez dugu aterperik, leku txikia da, baina ez badugu besterik, ez gira kalera joango ere, ez guk argi dugu duela 2 urte hasi ginen proiektua garatu behar dela, ez dugula ikastola itxiko, beraz, ez badigute beste biderik ematen, hor gelituko gira. Eta hor hasi zen elkartasuna, espontaneoki hasieran, jendean mezuak bidaltzen, atxik kaskarotenea, dirua ematen isuna pagatzeko, eta orduan abiatu ginoen sustengu kanpaina, eta horri esker txikitzen dugu, zenta hor duela 2 aste edo pagatu ginoen lehen txekea, min askorekin, zenta niretzat lotxagarria da, diru hori ematea auzapezari, ez dakit zer eginen duen diru horrekin, baina ikastola ikusita ze baldintzatan gauden gainera pagatu behar izatea auzapeza, edo nahi dugu pentsatu lortuko dugula. Orain arte bizi egin dugun guztiak fruituak eduki behar ditu. Orain arte bizi izan dugun guztiak zerbaiterako merezi du. Gainera, badakigu ez daudela bakarrik, eta hori oso importantea da. Euskal Herri guztitik jaso dugun sustengua, hainbat gauza antolatzen, hainbat mezu adierazten, erakutsiz ez dela bakarrik gure erronka, ez dela bakarrik gure afera, baizik eta euskaldun askorena dela, horri guztiarekin argi dut ez dudala utziko eta irabaziko dugula modu bataren bestean. Nahiko genituzke eskertu Euskal Herri osotik etorritako elkartasun eta sustengu keinu guztiak, eta kasu honetan batez ere Eskoriatza, Arretxabaleta, Arrasate, Bergara eta Oñatiko ikastolen gandik. Sentitzen dugun berotasun eta elkartasun horrek laguntzen gaitu aurrera joaten, eta batez ere erakusten digu bide honetik goazela, eta hori esker ez dugu etxiko, eta ziburun ikastola izanen da, ziur dago, eta nunbait zuei esker ere bai. Mila esker.